gaurkoan Aiako Harriak Parke Naturalera hurbildu gara, zehazki Lapurriturriko informazio puntuan gaude eta gure kamera horrean Urkiri Salaberria dugu. Eta gaurkoan, hemen ikusten dugun puntu batetaz hitz egingo dugu. Konta iguzu, pozik altzaudete aurten jasotako bisitekin? Bai, egia esan da lehenengo aldia dela errealitate berri honetan. Badazkagu haindikan ikusten ohitura batzuk mantentzen ari garenak COVID izan ditugun esperientziarekin. Eta, pozgarria dena da hasiak direla baita ere kanpotikan etortzen. Familien artean nik uste pozgarria dena da etorri izan ohitura COVIDarekin eta hirietan ikusten dut zaila zala aurrekin jutia toki batera bestea beti biltzen ginean tentuz, beldurrez. Eta, mendia, edo kasu honetan parke naturala bihurtu zen aukera bat. Eta, nik esaten nuen, agian orain berriz jendea kanpora, nabaritu da bai jeitsiera momentu jakin batean jendea kanpora jundalako, eta nik uste jundala, erotu bezala dira diala, zezentxoak bezala. Baina, bai beste batzuk erabaki dute bertan geratzea, bertako turismoa egitea, eta familientzako bai dela, beste aukera bat. Orduan zentzu horretan, bai kontentu, ematen du ohitura berri hori berreskuratzen ari gara. Primeran, eta konta iguzu pixka, zein da bertan eskaintzen duzuen informazioa? Oso zentratua dago, lehenengo gauza da Irun berdean. Zere nik uste puntu honengakoa hori da, irundarrentzako puntua da batez ere, eta berez ditugun bisitarien artean irungoak dira gehiengoak. Hau da, etxeko zerbait, eta guk egiten dugun informazioa, edo ematen dugun informazioa izaten da batez ere parke naturala zer den. Piskat azaldu zein nolako inguruan dauden, eta azaldu nola izan behar den, gure txangoak edo egiten dugunean portaera. Portaerak azaltzen dugu, alde batetik, nola erabiltzeko, izan dezakegu hau da, manual de usuario bat, ez? Parkearen manuala nola erabili behar da. Orduan, badazkagu ibilbideak markatuak, nola dijoazten markak, nola egin aurre galtzen badezu marka zer egin behar den, zerez, nundikan joan behar zean, nundikan ez. Azaldu animaliak, alegia ez gaudela parke tematiko batean, baizik eta parke naturalean. Orduan, parke bai, baina ez da parke tematikoa, baizik eta naturala. Hori galdetu behar nizun, bisitarien arabera, ez dakit hori esan duzu ez, bertako bisitari asko dauzkazuela, baina ez dakit ere turistak oneraino iristen ote diren. Bai, turista, hori definitu behar dugu. Mendikan agertzen den turista, nik uste gehiago dela bidaiari zentzuarekin, zeren naturarekin oso lotua dago, eta normalki Europatikan asko jasotzen dugu GR11 egiten edianak. Oso ibilbide ospetsua da, mendizalen artean, zeren Pirineo guztiak zeharkatzen dute, Hondarribitik Cap de Creus-aino. Orduan, hemen aurten aleman pila bat ikusten nahi geha, erbesteak ere bai, Europa zentraletik etortzen ari dira, nik uste dut, hori nabaritzen ari garela azkeneko bi urteekin alderatuak. Orduan, turista hitza hemen ikusten duguna, zen ez dira etortzen ez erostera, ez dira etortzen ez jatera, etortzen dira naturaz gozatzea eta gure singularitate hau, zen azken finean zu igotzen batzea erraitzea ikusten duzu itsasoa eta bestaldean buelta ematen badiozu buruari ikusten duzu Pirineo hasiera, hori ez da toki askotan ematen munduan. Noski, eta informazioa emateaz gainera ere, irterak antolatzen dituzu, gainera oso erakargarriak izaten dira eta kriston harrera izate dute, ez da? Harrera ikaragarria da, 20 plaza dira bakarrik, gero jendeantzat duain izaten dira, eskainita dira Irungo udalak, eta azken finean, saiatzen garena da, toki bera ikustea begi ezberdinekin. Hori da gure lana. Ekartzen ditugu espezialista ezberdinak, orduan, hemen egonda, zu baldin bazaude historialari batekin, edo espeleologo batekin, edo arte ederretako batekin, edo baldin bazaude astronomo batekin, batean ohartzen zea nola toki beran egonda begirada aldatzean
zinolako aberastasuna daukagun ingurun, eta horregatik nik uste dut. Baita ere, irakargarria diala nik uste dut, aigala beti pentsatzen familia osoan egiteko ekintzak, zeren hori bai nik uste dut faltan dugula. Beti aidiala sesgo handiak egiten, ez? Orduan, lehengo egunean, alegia, egin genuen Irun Berdean, aldea bizitarien artean, edo, bueno, txangoan aritu ginen artean, 70 urteko aldea egon zen. Hau da, neskatxo bat izan genuen, 2 urte terdikoa, eta aitona, barkatu, baina, bueno, kalkulatu nion, 72 urte. Eta ederra da, biak batera ikustea. Eta posible da, eta guztiok gozatzen. Han falta zaiguna da, eta nik uste, baina ez da bakarrik puntuarena, enerabeak erakartzea. Han ez dakago gakorik. Momentuz. Bueno, erronka hori oraindik aurretik duze, eta ez dakit informazio puntua noiz arte zabalik egongo den, noiz arte luzatuko duzuen denboraldia. Bueno, normalki egiten duguna da, La Pilarika arte, hori jarri ditugu, orduan hasieran izaten da aste santua, egun santuak, gero egiten duguna da ekainean hasi, astebururo eta jaiegunetan, eta gero, bueno, batez ere onddoak ikusteko eta jasotzeko bolada honena da, bueno, baita ere, mikologok ekarriko ditugu. Eta konta iguzu, 2021ko otsailean sutea izan zen, ez dakin orduko erasotik jada parkea berreskuratu den eta lehengo moduan dagoen, edo behintzat berreskurapen bidean. Berreskurapen bidean bai, noski, zeren hori da hain zuzen parkearen ezaugarri bat. Natura zainduta eta natura uzten dugu bere bidea egiten. Azken finean, funtsezkoa da eta horregatik aigea etengabe hau parke natural bada. Zeren gure gizarteak behar du parkean gertatzen diren gauzak diagnostiko bat egiteko, prospekzioa egiteko. Azken finean, hemen dakaguna da natura nola idan aldatzen, narrastiak edo edozein mugimendua, edo ikusten dugu bapatean ezakize txori bueltatu dela edo desagertu dela, hori azken finean adituek hortarako dakate. Guri gero, hirietara iritsiko zaizkigun berri onak edo berri txarrak aurreatzeko, orduan zutetik urteak beharko dira, eta ez dakiguna da aurreko egoeratara iritsiko den. Parke naturalean gauzak gertatzen dira, uzten badiogu naturari eragiten, eta azken finean batzutan guk ez dakigu zergatik. Hori da importantea, lehengo gunean hitz egiten genuen egur ustela. Egurra ustelak erakartzen ditu insektuak, insekto batzuk erakartzen dituzte txorik, txori batzuk erakartzen dituzte beste depredadore batzuk, ez? Orduan, harrapakarin artean edo animalitxo horien artean sortzen diren hartuemanak, guk ez dakigu ze gertatuko den, edo zein etorriko den, edo zein baso zainekin, hitzik behar da, eta baita ere, zerbitzu hoia da Diputazioko zerbitzuarekin. Baina, kostako da, azkenean berreskuratzea, horrela, zute baten ondorioak. Noski, eta elkarrizketarekin amaitzeko Urkiri konta iguzu, elkarrizketan zehar jarrerak aipatu ditugu, ez parke naturalean, ernean zelako jarrerak gertatzen diren, funtsezkoa da, ez dakit ona datorren jendea guztiak gizalegez portatzen alden, ikusi genuen ez, uda hasieran batez ere famatuak egin zidera, zaborrekin lotutako argazki horiek, ez? Zer egin daiteke jarrera hauei aurre egiteko? Nik beti esaten dudana, kultura zabaldu. Hau ez da bilatzea, zigortzea, eta inondik inora. Nik beti aldarrikatzen dudana da, ezagutzan datzala maitasuna, eta zuk maitatzen duzun zerbait ez duzu erasotzen. Orduan, nire ustez, egin behar duguna da, jarraitu zabaltzen, kultura zabaltzen. Jendea dator gogoz, baina askotan jakintasunaren gatik egiten dituzten gauzak, esaten duguna, pentsatzen dute parke batea datoztela, eta hemen ez dago garbitzaileen zerbitzua. Bai aipatu behar da, klasika egon zanean, nik esaten hori hurrengo egunean, ze egongo zen. Inoiz ez dut parkea ikusi hain garbia. Orduan, aipatzekoa da hori ere bai. Hemen egon zen jendetzarekin, hurrengo egunean esaten hau ze topatuko dudan, ostras, inoiz baino garbiagoa. Hori da,
lortu behar deguna. Halako gauzak sortzen direnean, hori ikustea. Joe, ze eredu polita eta ederra, ez? Bizikletaren munduan, bizikleta mundua oso txukun izaten da normalki, Eta, hemendikan badakago, erraitzeko gaina. Esandako guztiarekin geldituko gara Urkiri, beraz, mila esker gure galderak erantzuteagatik. Zuriei, halako aukera emateagatik berriz zabaltzen jarraitzeko. Venga, mila esker.